Azken hilabeteotan, herri-zerri eta eskuz-esku, Euskal Herritarrok erabakitzeko eskubidearen inguruan hainbat adostasun lortu ditugu eta adostasunaren oinarriak eta erabakitzeko borondatea plazaratzeko unea iritsi da. Horretarako, ekainaren 10ean guztiok Bilbon elkartuko gara. Eta Euskadi plazatik Eliptika plazaraino, galdera ikur erraldoia osatuko dugu. Parte hartzeko, eskuratu zure konpromiso txartela zure herrian. Txartelarekin batera, mobilizazioan erabiltzeko puxika batera jasoko duzu. Eta hau dena antolaketa gastua finantzatzeko 2 euroren truke. Erabakitzeko aukera gauza dadin eskatuko dugu. Gure eskudagoko kamisetak jantzi eta munduak ikusteko moduko galdera ikurra osatuko dugu. Erabakitzeko prest gaude. Ekainaren 10ean denok Bilbora.